Dentro de esta semana de la innovación, Donostiako innovazioaren aste honetan, zoriona daukagu Pilar Mantxon gurekin egoteko, bera Googleen ari da lanean, adimen artifizialean, eta segurazki gauza interesgarri asko, ditu kontatzeko, egiten ari direnari buruz, etorriko denari buruz, eta adimen artifizialak personen bizitza maldatzeko izango duen gaitasunari buruz, eta maila lokalean, Donostian, nola lagundu diezagukeen hiritarroi eta erakundei. Kaixo Pilar Zamuz? Kaixo pozik zuekin egotegatik. Pilar asko hitz egiten dugu adimen artifizialaz eta zientziaren esparruan hamarkadak daramatzagu terminoa erabiltzen eta zientziatik eguneroko bizitzara pasatu da oso denbora gutxian eta zientzia fikzioko pelikuletatik teleberrietara eta teleberriko albiste zientifikoetatik realitatera pasatu da. Ze momentutan gaude? Oraindik hasieran gaudela esango nuke. Zorabioa sentitzen dugu pixka bat, nik beti esaten dut adimen artifiziala sortu berria dela. Eta oraindik ari gara ikertzen hainbat aplikazio, oraindik oso funtzionalak direnak, aldatzen ari direnak gauzak ikusteko daukagun modua, gauzak kudeatzeko daukagun modua, irtenbideak bilatzeko modua, baina hasieran gaude oraindik ere. Oraindik gauza asko bide luzea gelditzen zaigu eta benetan oso zirraragarria izango da. Zuek zertan ari zarete lanean orain, zein izango dira hurrengo pausoak zuen ustez emango ditugunak esparru honetan? Googleen egiten ari garen guztia kontatu beharko banizu, denbora guztia erabiliko genuke edo urte oso bat beharko nuke, gauza askotan ari gara, baina ardatz nagusia. Nola erabili adimen artifiziala modu proaktiboan eta erabiltzaileentzat modu egokian erabilgarria izan dadin, hain zuzen ere. Informazioa erabilgarria izan dadin, eta hori modu askotan egin daiteke. Nire kasuan, adimen artifiziala zari garenean, askotan esaten da baita ere, adimen konbertsazionala gauza askotan erabili daitekena, hizkuntza naturala, gizakiok erabiltzen duguna oso intuitiboa da komunikatzeko. Ez dugu bakarrik komunikatzeko erabiltzen gure artean, baina baita mundua perzibitzeko ere bai. Forma ematen die gure pentsamenduei. Lortzen badugu adimen artifizialak laguntzea hizkuntza naturala modu efektibo batean erabiltzen, gauza asko sortu ditzakegu interfazak, hainbat ezagutza, zerbitzu eta informazioetara sartu alizateko, beste kasu batzuetan ezin ziteken moduan, edo hezkuntzan, medikuntzan, era guztietako zerbitzuetan milioi bat aplikazio daude, benetan oso zirraragarriak direnak, benetan bide luzea gelitzen zaigu egiteko, baina baita balebide horietarako sarbidea demokratizatzeko mundu mailan lehenago pentsa ezina zen. Jende asko izatea sarbidea munduan, adibidez unibertsitateetan, Harvard batean, Stanforden ematen den hezkuntzarako sarbidea, eta hori gaur egun erraza da. Kurso batera apuntatu zaitezke, eta beraz azkenaren azkena lortu ezakezu, eskuratu ezakezu, adimen artifizialari buruz, edo nahi duzun esparruari buruz. Beraz, momentu hau zoragarria da, eta adimen artifiziala da tresna, horretarako. Aipatu duzu, alderdi konbertsazional hori, lantzen ari zaretela, hain zuzen ere, adimen artifiziala humanizatzeko bide horretan. Batzuetan, justo kontrakoa dirudien arren, artifiziala eta humanoa nola baita. Nolakoa da bide hori? Eta kontzeptu hori, alegia adimen artifizial humanizatua edo humanista edo nahi duzun bezala daitu. Nolakoa da adimen artifizial humano hori edo gizakien gana egokitzeko gaitasuna duena? Nik uste pixkat nahastu egiten dela zer den adimen artifiziala eta ezagutza zientifiko eta matematikoa behar duena, hain zuzen ere. Izan ere, zientziak algoritmoak garatzeko daude,
Baina gero alderdi humanista ere badago, humanidadeen alderdia ere badago. Benetan adimen artifizialean pertsona ipini nahi bali badu erdigunean, behar dugu ezagutu pertsona hori gizakia. Eta hori ingeniari batek ez dizu esango, filosofo batek, antropologo batek, edo psikologo batek esango dizu. Eta hizkuntzalariak tresna batzuk ematen dizkizu horretarako, orduan zati asko beste zientzia batzuek ematen dituzte, zientzia sozialek, zientzia humanistek, eta horiek pixka bat erakusten dizute zein diren helburuak eta baldintzak horretarako. Ikuspegi funtzional batetik oso erraza da erregelak ipintzea, baina horrek ez du esan nahi gero erabiliko dituzunik modu optimizatu batean, zure gaitasun kognitiboen arabera. Badaude gauza subjektibo asko izatearekin zerikusia dutenak. Beraz, ez dira batera ezinak, guztiz alderantziz. Nik uste dut zientziak eta humanitateak ez direla batera ezinak. Nik uste dut elkarren eragina dutela eta sinbiotikoak direla adimen artifizialaren kasuan. Adimen artifizialak ez palin badu erdigunean gizakia jartzen, tresna bat besterik ez da, beste bat izan daiteken bezala, giltza ingeles bat bezala, baina adimen artifiziala pentsatzeko orduan, pentsatzen baldin baduzu, gehiago azitzeko, humanoagoak izateko, denbora gehiago izateko tresna bat bezala, inporta zaizkigun gauzetara hurbiltzeko tresna bat bezala, orduan mundu aldatu egiten da, aldatzen gara gu geu ere, laguntzen gaitu, oso ikuspegi desberdina da. Eztabaida honek, badu zer ikusirik komunitatearekin, eta etika, adimen artifizial arduratsuak, kontzeptu horiek askotan erabiltzen ditugu, baina zuk esan bezala, azkenik, algoritmo horiek erabaki matematikoak hartzen dituzte, eta etika, gizakiok horren gainetik ipine behar dugu, matematika horien gainetik. Horren, zure ustez, nola lortu ezakegu adimen artifizial arduratsu hori edo etika hori sartu prozesu matematiko horretan? Alegin asko egiten ari dira ikerketa mailan, hain zuzen ere, bilatzen ari garen adimen artifizial hori erabili dadin ez bakarrik prozesuetan, baizik eta beren portamoldea eta erabakiak bat etorri daitezen etikaren printzipioekin eta modu arduratsu batean. Hain zuzen ere Google izan da lehen enpresetako bat, beren adimen artifizialeko lehen printzipioak atera dituena, barruan egiten duguna arautzeko eta, gurutzatu ezin diren lerro batzuk garbi izan ditzagun eta mundu guztiak jakin dezan zer ari garen egiten eta zertarako. Nik uste dut oso garrantzitsua dela ulertzea, gaur egun adimen artifiziala datuetatik elikatzen dela, eta noski algoritmo matematikoak dira, datuak erabiltzen dituztenak, portamoldeak ikasi eta erabakiak hartzeko, baina azkenik patroiak datuetatik ikasten dira, eta gizakiok sortzen ditugu datu horiek. Horan, gizakiok espalin bagara etikoak eta espalin bagatoz bat, alako eszenatoki batean zuzena denarekin, orduan algoritmoak ez du ikasiko etikoa izaten. Horregatik guk geuk gizarte mailan hartu behar ditugu erabaki batzuk, gobernantzaren ikuspegitik, erabaki behar dugu nolako portamoldeak nahi ditugu, eta gero horiek errespetatu daitezen, baina hori argi espaldin badaukagu oso zaila da. Egin daiteke ahalegina nahi baduzu, baina gizaki bezala egin dezakentzun gauzarik onena da, saiatzea, araudi guztiak betetzen saiatzea, eta zuzena dena betetzen saiatzea, baina jarraitu behar dugu definitzen zehazki zer dauen ondo, zer dauen gaizki, eta non dauden marragorri horiek, ez gurutzatzeko. Esan duzun bezala, datu horien analiziak, edo, adibidez, iraganean sesgoak egon baldin badira, gure analiziak ere izango ditu sesgo horiek. Orduan, zure ustez, nola lan egin behar dute adimen artifizialeko esparruan lan egiten dutenek sesgo horiek saiesteko edo ekiditeko? Batzuetan ikuspegi distopiko bat erabiltzen da, eta hori alde batera utzi beharko litzateke adimen artifizialari buruz.
Bueno, hainbatekin bide eta hainbat tresna erabiltzen ditugu, komunitate zientifikoarentzat eta komunitate industrialentzat, sesgoiek identifikatzen saiatzeko eta baita baztertzen saiatzeko ere. Askotan, adimen artifiziala bera da, pistak ematen dizkigunak, susmatzen ere ez genituen sesgoi buruz. Orduan, ez da bakarri begiratu behar, edo esan behar, adimen artifizialak sesgoiek handitu ditzakela, baina baita lagundu diezaukela pertsona hobeak izaten. Zuk datuak dituzunen aurrean, eta esaten dizunen, nire ustez sesgo bat daukazu, edo aurreiritzi bat, bueno, norbaitek esango dizu hori, baina datuak izan ditzakezu, eta hor, datu horiek erakusten dizute zure iritzia edo zure jokamoldea alde batera edo estera makurtzen dela, hori, en fin, frogagarria da, eta batzutan ez gara konturatzen horretaz, ez? Bueno, zientzietan ere, bueno, arazo bat konpondu ahal izateko behar da ezagutu edo onartu arazo hori daukazula. Horan, tresna horiekin, borondate horrekin, eta pazientzia horrekin, hau da, sesgoiek identifikatu eta zuzendu, horrela bakarrik lortuko du horrela jarraitzea. Bueno, oso interesgarria sesgoak ikusiarazi, dauzkagunak alegia, eta ez errua bota algoritmoari gertatzen ziren gauzengatik. Batzuetan sesgoiek gure baitan daude eta oso erraza da algoritmoari botatzea errua. Zuk ere esan duzu demokratizatu behar dela adimen artifizial, eta hori ere oso interesgarria da, nire ustez. Organizazioen ikuspegitik edo enpresen ikuspegitik, batez ere adimen artifizial egiten ez dutenen enpresen ikuspegitik edo erabiltzaileak direnen ikuspegitik, nolako eragina, nolako inpaktua izan dezakeen adimen artifizialak erakunde edo organizazio txiki batean, hemen, Donostian adibidez, epe labur edo ertainen, nolako onura ekarriko dion adimen artifizialak edo pertsona bati baita ere. Hain zuzen ere hori garatzen ari zen pertsona bati. Bueno, etorkizun hurbilean eta momentu honetan bertan ere, adimen artifiziala leku guztietan dago, enpresak, bueno, izan daiteke adimen artifizialan erabiltzailea, sortzailea edo kudeatzailea edo hiru gauzak, baina etorkizun hurbilean ez da egongo enpresa bakar bat ere adimen artifizialaren nolabaiteko inpaktua izango ez duenik. Kontua da, ez baduzu erabiltzen zuk, zure konpetitzaileek erabiliko dute. Eta zer gertatuko da kasu horretan, edo zein industria esparrutan, adimen artifiziala erabiliko ez duten enpresek defizit bat eta desabantaila izugarri bat edukiko dute beste enpresekiko. Zeren, adimen artifizialak egiten duzun guztia optimizatzeko aukera ematen dizu, automatizatzeko, edo baliabideen kudeaketa laguntzen dizu, edo innovazioa ere kasu askotan, informazioaren kudeaketa berez ere, hainbeste gauza daude eragiten digutenak zuzenean, industria mailan baita, ekipo horietan parte hartzen personak, prestakuntza, gure beharretarako behar dugun denbora, dana ondo joan dadien, hainbeste gauza daude adimen artifizialak inpaktua dutenak zure baitan, edozein industrietan zaudela ere, ez dut ikusten edozein teknologia erabiltzen duen, edo personak kudeatzen dituen enpresa batek derrigor erabili beharko du adimen artifiziala, ez dut ikusten bestelako aukerarik. Bueno, bestalde, ez da aztu behar, hemen, orain gauden garaian, errekuperazio ekonomikoaren garaian, adimen artifizialak, bueno, ekarpen handia egin dezakezuk ezagutzen duzu, ez egiten ari den Espainian, dagoen plan nazionala ezagutzen duzu, zure ustez ze rol jokatu dezake maila lokalean adimen artifizialak, maila lokalean, Espainian, Europan, hain zuzen ere errekuperazio ekonomiko horretan. Nire ustez, kartak ondo jokatzen baditugu, paper oso funtsezkoa beteko du. Azken batean, adimen artifizialak erabiltzen baldin badugu erabakiak hartzeko zer lerrotan, zer norabidetan mugitu behar dugun, edo adibide praktiko bat erabiliz, adimen artifiziala erabiltzen baldin badugu funtsezko baliabide bezala ekonomia oinarritzeko,
Bueno, hori berezia gertatzen ari da. Badago halako lehiaketa bat, munduko potentzien artean, adimen artifizialean buru jartzeko, aitzindari jartzeko, Europa, Estatu Batuak eta Txinaren artean ikusten delako adimen artifiziala alde guztietan eragina duen tresna bat dela, ekonomian, politikan, geopolitikan, zeure baliabide propioak ez baldin badituzu, edo azpiegiturak ez baldin badituzu, hori arazo estrategiko bat da. Eta beraz, beste merkatuen aurrean, leku okerrean geratuko zara. Zorionez, Espainian, baditugu organismo batzuk ikusten ari direnak nolako estrategia bideratu behar dugun, Europaren barruan, behar da estrategia horizontalako bat, desberdintasun handiak daudelako Europaren barruan, adibidez egiten den inbertsio mailan edo adimen artifizialerako gaitasunean, eta saiatu munduko gainotzekoekin kolaboratzen modu koherente batean aurrera joateko, eta ez gelditzeko bakartuta edo isolatuta edo zaharkituta baita ere. Bueno, Pilar, bukatu nahiko nuke adimen artifiziala onerako erabiltzearen aldeko ikuspegi batekin. Pixka bat badagoelako halako beldur bat, arrazoi gabea, adimen artifizialaren aurrean. Hau da, zure ustez, zein esparrutan uste duzu adimen artifiziala ari dela laguntzen gu guztiok hobeto bizitzeko, edo garapen jasangarriaren esparruan dauzkagun helburuak lortzeko. Espezie bezala behar dugulako, ingurumen alorrean, gizarte mailan, edo ekonomia mailan ere bai. Zure ustez, adimen artifizialak nola lagunduko digu helburu horietan? Lehen bezala, adimen artifiziala oso tresna ahaltsua da, boteretsua da, eta modu etikoan erabilita, laguntza diezauke dozein esparrutan, zuk esandakoetan adibidez, jasangarritasunaren kasuan, ingurumen arazoetan, eta badira plan batzuk adimen artifizialen oinarrituak energiaren optimizaziorako edo energia nola sortzen den, eta informazioa ematen badigute, patroiak aurkitzen laguntzen baldin badigute, irtenbideak aurkitzeko, hori lagungarria da, eta adimen artifizialak horixe egiten du. Era honetako gauzak bisualizatzen lagundu. Beste esparru batzuk, onerako adimen artifiziala, lehenago esan duguna, aurre iritziak egoten dira, sesgoak egoten dira, batzuetan egoten dira ezkutuan bezala, gauzak egiteko moduan, edo herrialde batzuetan legedian bertan ere, eta adimen artifizialak modu sistematiko batean identifikatzen lagundu diezazuke ikusten zentzuk diren sesgo horiek, eta horren informazioa eman erabakiak hartu behar dituzten personentzat, edo programa batzuk ere badaude, irtenbideak proposatzeko, hain zuzen ere, arazoak arintzen joateko, epe ertain edo laurrean, adimen artifiziala erabili daiteke oro bat, hainbat baliabide funtsezko erabiltzeko, medikuntzan edo personen zainketarako. Adimen artifiziala erabiliz, ez dugu derrigor eduki behar, doktore bat, munduko azken txokoan egongo dena, zenbait personari arreta emateko. Behar bada, beste, entitate adimentsu batek lagundu diezake horietan. Horren gauza asko egin daitezke, baliabideak behar bezala, erabiltzen eta kudeatzen baditugu. Oso interesgarria da, bukara egiteko, mezu hau, oso tresna boteretsua dela, adimen artifiziala, eta guk erabaki behar dugula onerako erabiltzea, eta ez beste gauza batzuetarako. Azkenik pertsonak erabaki behar dugulako nola erabili superbotere hori adimen artifizialak emango diguna. Uzten badiazu, nik zerbait erantzeko nuke. Alegia, adimen artifizialak daukan gauzarik impactantenetako bat, hain zuzen ere, eziketan dagoela. Nik uste dut pertsonen boterea edo ahala handitu egiten dela, potentzia hori biderkatu egiten dela. Zenbat eta prestakuntza gehiago duki, ezagutza askoz ere hobea lortuko duzu. Baina pertsonari laguntzen badiozu bere burua garatzen, bere burua evoluzionatzen,
pertsonaiek ez dira mendeko pertsona batzuk, baizik eta sortzaileak izango dira. Eta hori heziketatik abiatuta. Beraz, behar asko ditugu noski, eta, bueno, adimen artifizialak lagundu dizauke horretan, baina heziketa derrigor izan behar du helburu funtsezko bat. Alegia, adimen artifizial hobea aukiko dugu, heziketa hobea balin badugu. Nik uste dut mezu hori oso interesgarria dela. Eskerrik asko, Pilar, hemen egoteagatik gurekin Donostiako innovazioaren ostean. Eskerrik asko zuei ere bat, oso atseginak izan da, zuekin egotea. Eskerrik asko, benetan oso atsegina izan da, Pilar gurekin eukitzea eta ikustea bere lehen eskutik zer egiten ari den Silicon Valleyn adimen artifizialaren mailan, gauza asko ari direleko gertatzen munduan.